Gure Euskal Herria Bilduko bozeramaileak egunon. Egunon. Badu indar nahikorik Pedro Sánchezek atzo kongresuan ikusi zirenak ikusita presio horri aurre egiteko? Bueno, hori da, ikusteko dagoena eta ea benetan aurre egiteko behar den ez dakit kuraia edo indarra baduen, Karo, orain arte ikusi duguna izan da Sánchez bat egoera bere kontra jarri diren egoera guzti aurre egiten ari dena, eta gainera ikuste sorpresas, atzo ikusi genuena izan zen, tinko mantentzen dela eta aurrea jarraitzeko asmoa duela, horrek ere perengan izugarrizko frustrazioa eragiten ari dela, uste, eta agian horregatik gero eta maila handiagoko ez dakit egoera bortitza bizitzen ari gara, egia da, atzokoa ere beste maila bat izan zala, baina bueno, hala ere espero zena, baina gutxiago esango nuke, azkenien gertatu zela. Dena dela, Sánchezek hor dago gakoa, ia Sánchezek behar den fase berri bat hasteko indarra edo naia, edo borondatea izango duen, fase berri bat aktibatu behar da, eta eraldaketa sozial eta plurinazionalerako agenda bizkortu egin behar du. Nik uste dugu hori dela gakoa. Ezburu Andrea, hori zer da? Nola azkartzen da agenda hori? Bueno, benetan neurri estrukturalak hartu. Hau da, berak atzo aurkeztu zituen 15 bat neurri, ongi daude, baina horrekin ustelkeria dagoen, ustelkeri estatu espainolean erabat errotuta dagoena erakunde guztietan eta erakunde guztietan esaten dudanean ez da politikan bakarrik, baizik eta judikaturan, polizia mailan ere badago, eta guzti horrei ere aurre egin behar zaio, erantzun oso bat behar duen egoera da, bere garaian 78ko regimenaren transizioarekin etzan egin, eta orduan egiteke geratu zena, orain egiteko aukera badago. Behin eta berriro esan diogu, 78ko regimenaren ezaugarri berezkoa dela ustelkeria, eta orain Sánchezek aukera paregabea du, orain bere garaian eman ez zuten erantzuna emateko, hori da egin behar dela. Esan geniona eta benetan konbentzituta gaude, naiz eta oraingo neurriak ongi bideratuta egon, batez ere agian enpresa ustelkeriari bide ematen dioten enpresei zigortzea, adibidez, guk ere eskatu genuen, beste alderdiek ere eskatu duten neurri bada, eta beste batzuk ere ongi egon daitezke, baina horrekin ez da nahikoa izango. Eta egiten ez badu egiten aldaketa hori esikitzen diozuena? Nik uste dute bere hortan eroriko dela. Zen nahi dut ez dala beharrezko izango, egoera oso delikatua da, komplikatua da, eta uste dugu merezi duela fase berri bat hastea, eta hori dela alternatiba bakarra honei aurre egiteko. Partxeak ez dutela balio, eta hortaz nik uste kontziente dela Sánchez jauna. Ze gertatuko den, ez dakit guk behin eta berriro esan dugu, eskuinari biderik ez diogula emango, baina gaur egun ja horrekin bakarrik horrekin beldurra eragitarekin ez da nahikoa, neurria behar dira, eta nik uste kontziente dela ere. Beraz, espero dezagun zerbaitetarako balio izatea ere guztionek, eta aurrera egitea bide horretan. Mertxe Izfure Euskal Herria Bilduko bozeramailea kongresuan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.